Alkate jauna, hemen ari gara irratigeiko saioa egiten, streamingean ere bai. Jon Maia, Uxue Alberdi, Aimar Karrika, Ilustreak, hemen Alkate jauna. Jon Maiak badu zuretzako bertso bat. Beraz, nahi zunean, Jon. Naiz eta lengo alkate jauna ni bezela xen maia zen. Mila zorion opa dizkizut, mikron ontatik ozen. Nola atzetik izango dezu, egunero hainbat zezen. Desio dizut gerri harina, hanka bizkor bide zuzen. Gure alkate izateaz gain denona izan zaitezen. Gure alkate izateaz gain denona izan zaitezen.